Eta kaleratutako agirian, armategi guztiak ixteko hitza eman du. Armategien sigilatze prozesua hasi da dio, eta bururaino eramatea da etaren konpromisoa. Egiaztatzeko, nazioarteko adituekin metodo bat hitzartu duela esan du. Arma, lehergai eta gailuen inventario bat egingo da, eta zerrenda, nazioarteko egiaztatzaileen esku geratuko da. Hori bermatuta, segurtasuna eman nahi die bai jendarteari, bai eta nazioarteari ere. Erabaki hau borroka armatuaren amaieraren ondorioa dela dio etak. Egiaztatzaileak auzitegi nazionalera deitu izana zuzenean aipatu barik, etak ohartarazten du edozein erasok edo oztopok sigilatze prozesua goitik behera baldintza dezakeela. Hori gerta ez dadin, eragile guztiek ardurarekin jokatzea eskatu du. Naiz Info webgunean kaleratutako agirian, bakearekin duen konpromisoa erabatekoa dela berresten du, eta ondorio guztia gainditzeko elkarrizketetan parte hartzeko prest agertu da.